Eta, karo, gero etxera etorri, eta labasuen amak ingo zuzen, hau? Labasu amak. Amak. Labasu nago esarri, labasu bezu, beste haugi eta hori amak. Azpidea, zuten hau zen azpidea. Dana hau zen, anaitauen, dana hau bituen lebaduria botatu zen da tapautu, fermentatu egin, da tapautu fermentatu duen, tetsi bat egin zen, rari egin labara. Lebadure naturala, ez da igual? Lebaduria nondik, lebaduria... Lebaduria itxite zen, gaur induzunen zati bet, nago maltatxu bet itxite zen, tasa baten egitu ginen beti hau zen lebaduria da, handi batatiakon zatitxu bet. Da, hasek fermentatuen. Da gero, egin urrunguan, azterako, aurrekoan nintzen zela, ara tasara, lebaduria. Eta sagarrik eta? Sagarrak hartuak, sagarrak, sagarra basko gutu ginen, landatan. Nik zarriti motoren nikonan gozesto txika bat, sagarra, hogik atero duen, sagarra gara bota, eta guatapa. Da egoztu behar dezian, espezia. Da gero, bertati palea auto zen, sartu palea da, guru duen zagarrak eroan etzela, edo jan, joan dan de hartu, azte guztien zagarrak lauan.